Jolasek 2017tikan aida eramaten proiektu jasangarriak aurrera eta egiten ditugu aisialdi eremu jasangarria. Gure jolasparketan erabiltzen ari zen profil plastikoak ikusi ditzazkezue, dira plastiko birziklatuzkoak. Herritarrok edukiontzi horira botatzen ditugun zaborrak plastikozkoak bihurtzen ditugu lehengai gure jolasparkeak bihurtzeko. Da ekonomia zirkularrean oinarritutako proiektua da eta ekodiseinua du ardatz. Orduan erabiltzen ari geaz, bizi iraupen luzea duten materialak, kasu honetan zabor plastikoa, bihurtzen dugu gure lehengai eta da material bat oso bizi iraupen luzea daukana beste egurra edo altzairuakin konparatu ezkero, eta behin bizi iraupena bukatutakoan berrerabili daitezke loreontzi bat bihurtuz edo hiri altzari bat sortzen, edo okerrenean berriz birziklatu daiteke eta berriz ekonomia zirkularreko gurpilean birakazten da. Nik usten dut herritarro txintxo ari gatzela konteiner horira gure zabor plastikoak botatzen, baina handik aurreako sistemak bai zalkapeneako eta berriz ekonomia zirkularreko gurpilean sartzeko infrastrukturak falta ditugula iruditzen zait. Administrazioa da laguntzen, bai IOBE bezalako organismoak, Aklima ingurugiroko klasterra baita ere, Jeka Recycling Gipuzkoako klasterrak eta aidia gure proiektuei bizibilitateak ematen. 4 urtetan 570.000 kilo plastiko birziklatu ditugu, horrek esan nahi du Urola Kostako biztanleek urte betian birziklatutako adina plastiko.